Afaldu, Basili, zerek esan afaltzeko? Afaldu en general, talosopa, amak eta etxeke talue, bierra motu ban baia, egin deara gozo uxetezan, ze bestera egozie bietetezan da, beren grazitu junetxizako. Egin deara, basora edo mendire edo eskadu ez, amak beti etxiban horie, gero txiki-txaka-txakain zeidako zertute janda, holan puztu itxezien, asal bat behien da besti goien, lausati, rain lausatitxe, kasue ibitxegan, eta entxetan osori holan txaka-txaka txikitu bat, haintzi sarpun, bota esnie, taluz, gabaz edo zugoro basania, esnie irikinde botatetzen. Berotute, irikinde. Baina, zera badau, esnie errepatik arabato da egortzen badau, talu egin barri, talu rara mota eta esne berue, bai zizietesan zertute. Afarize.